Arratsaldeon eta ongi etorriak. 11 gara ekitaldiaren baitan antolatu dugun 5. solasaldi honetara. Gaurkoan ongizate estatuaren krisiari buruz hitz egingo dugu. Pandemia garai hauetan oso agerian agertu den gai hau eta batez be gustatuko litzaiguke lantzea horren aurrean zer nolako erantzun berriak sortu ditzakegun euskal gizarte moduan, bai? Eta horretarako ditugu gurekin hiru gonbidatu, Gaizka Suarez, eragin taldeko kidea, da Bilboko gazte prekarizatuen asanbladako kidea, ongi etorri Gaizka. Eskerrik asko, arratsaldeon. Gurekin ere daukagu Gotzonez Estuarain Leitzarra, bera elikaduraren eraldaketako hainbat talde desberdinetan aritua eta aditua, esan dezakegu, eta batez be baserritarra, eta etzaldeko kidea, ez da? Nekazar eta elikaduraren eraldaketarako mugimenduko partaidea. Hori da, arratsaldeon. Arratsaldeon, Gotzone. Eta azkenik gurekin daukagu Angel Elias, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta bera azken 10 urteotan lan harreman eta gizarte langintzako dekanoa izan da. Ongi etorri, Angel. Ba, eskerrik asko eta arratsaldeon bai. Arratsaldeon danoi. Ta bueno, gaia jorratzeko, lehenengo eta behin ondo baderitzozue, hasiko gara pizkatzo bat gaia kokatzen eta hortarako ba interesgarria egiten zaigu pizkatzo bat zuen ikuspuntuak entzutea gaur egun bizi dugun egoerari buruz, bai? Danak esaten dugu pandemiak krisi sozial eta ekonomiko larria eragin duela, hainbat kontrasan eta hainbat utxune mai gainean agerian utzi ditu eta honen aurrean zer uste duzue egin zer da krisiak ekarri duguna, ezta? Zenako egoera da momentu honetan biziari garena, horren inguruko gogoetatxu bat. Angel, nahi duzu? Bueno, nik esango nuke oso ondo azaldu duzula. Nik uste dut krisialdi honetan ageria agertu da ba, zegoena eta behar bara bueno, horri buruz gauza batzu genekien, baina orain askoz nabariagoak dira. Nik esango nuke gizarte moduan ba, ditugun edo genituen eta ditugun ahuleziak eta baita gaitasunak ba, behar bara ikusi eta ikusten ari garela. Nik astear, ba, sarritan erabiltzen dugu bizi garen mundu globalizatu batean. Eta duan zen, erlazio estua dagoela, ba, mundu mailan gaudela, eta akigu COVID-19 non hasi zen, ikusi genuen, ba, ona heldua horretik, ba, azte pare bat, zein eragina zeukan inguruko Italia, baina zirudien oraindik nahiko urruti zegoela, eta gero jau abitura hartu dugu jakiteko, ba, ba, bueno, depende olatu moduan, nolako doan, eta momentu batean, toki batean dagoela, ba, gutxi gauela, astu egitxi beranduago, gure gana etorriko dela. Azken batean, nik esango nuke, hori dela, ni ustez, gauza bat ezaguna, baina oso argi dagoela. Zein, hartu harremana estua daukagu, bizi garen mundu mailan. Eta, egia da, kultariko bakoitzago den gure tokian, baina toki hau dago, ba, munduan. Eta, sentido horretan, ikusi du, hori da niretzat gauza oso argia. Gero, ba, genituen ahulezia argiak. Eta ahulezia zen, bizigaren mundu mailan izugarrizko desorekak. Denok dakigu, inoiz baino, aukera handiagoak ditugulu, baliabide gero eta gehiago, aberatza gero eta gehiago gara, baina hori genekien, baina oso argi ikusi da, zein desoreka dagoela banaketan. Orduan oso nabari izan da, eta ikusten ari gara, une honetan pandemiari aurre egiteko osasun ikuspuntu batetik, zen baliabide desberdina ditugun toki batzuk eta bestetan. Orduan hori nabaria da, eta gure artean ere gauza bera. Oso argi izan da, ba, hemen, depende gutariko bakoitza, bizi garen egoera ditugun baliabideak, olako aukerak izan ditugu, edo izaten ari gara, aurre egiteko. Orduan, batera, nik esango nuke ere, ikusi da, daukagun gaitasuna ba, reakzionatzeko. Ba, botere publikoetatik, argi eta garbi ikusi dira, ba, bueno, saiatu dela,
momentu bakoitzean ba, erantzunak eman, ikusi dira emandako erantzunak kontraesanak izan dituztela, eta momentu batean gauza batzuk esaten zidan, batzutan ba, boletinen argitaratu eta oso ungitzi barru kendu. Bueno, hori nik uste dut nabaria dela, ba, sarritan hitz egiten denean, ba, ematen du ba, enpake eta egoera kontrolatzen, ikusi dugu kasu honetan, saiatu da egiten ahal izan dena eta batzutan akatzekin. Bestaldetik ere, nik esango nuke oso momentu edo denbora gutxi gai izan garela izugarrizko reakzioa egiteko, eta esango nuke naiz eta behar bada komunikabideetan ba, agente batzuk agertu, nik esango nuke orokorrean, gizarte mailan, hainbeste erakunde eta mota guztietako profesioiak eta personak mugitu eta reazionatzen ari garela. Ba, nire kasuan unibertsitatean ari bidez, izugarrizko, esango nuke, alegina eta ere gaitasuna eta eraginez aurre egiteko. Jakina, egoera, izan da, hasieran konfinamentu egunetik egun, eta gero poliki-poliki, eta bueno, badakigu olatu desberdinak izan garela, baina esango nuke, ba, lehen ere, erabiltzen ba genituen, ari berez, telematiko hainbeste baliabideak, orain ikusi dugu aukera ditugula askoz gehiago egiteko. Orduan, sentio horretan nik esango nuke ba, gaitasuna egon dela, borondatea eta gaitasuna ba, erantzuna emateko. Ba, gizarte mailan eta ba, ez bakarrik osasun arloan, noski osasun arloan, eta zerritan eskertzen da eta ondo eskertzen da egiten ari direna. Baina nik esango nuke ba, maila guztietan, bai komertzio, merkatal mailan, dendariak, bai ba, guk adibidez gizarte graduatuekin harreman handiak ditugu, ba, bulegoetan egindako lana ba, erteak izan diren eta bar, izugarri izan da, irakasgintza esaten nahi izena, eta bueno, maila guztietan. Nik esango nuke gero familia barruan, zen eta batez ere hasieran, zelako egoeretan aurkitu garen, non ba, batean ba, etxetik irten gabe, eta modu batean aurrera jarraitzeko asmuz. Orduan nik esango nuke bereziki hori adierazi digula eta ba, bueno, nik esango nuke honi esker behar bara lagungarria izan daiteke baikorrak izanik ba, irtenbidea bilatzeko. Nik uste dut sentido horretan elkartasuna gogoa dagoela, baina batera nik uste dut dauden mekanismoak ikusi da ba, ez direla nahiko izaten ba, egoera buelte emateko eta zoritxarrez lehen zegoen desoreka handitu eginda. Ordua, nik momentuz horrela utziko nuke ez dakit ba, gero jarretxeko. Bai, bai, eskerrik asko, Angel. Gaizka? Bai, bai nik Angelen bizka bat hasierako esaldiarekin tiraka, ez? Osa, krisia edo gabezia horiek ba, zeuden jada, baina areagotu egin dira, ez? Eta uste dut hori, badela gauza bat oso garrantzitsua azpimarratzeko, porque hemen bada, badira batzuk, ez? Bueno, osa, deno dakigu, osa, de hecho, pandemia horretik bat zeuden indikadore batzuk, osa, duzera, atxeraldi batean sartuko ginela, etcétera, eta bar, eta horri base etorren, ez? Eta badaira batzuk, nolabait krisitatik normalean, osotekinak ateratzen dituzten horiek, baliatu nahi dutela hau beraien errelato eta diskurtsoa jartzeko mai gainean, ez? 2008ko krisian ikusi genuen argi eta garbi, ez? Nola pues krisia nolabait mimetizatzen zutela metaforikoki, pues izango balitz bezala hori, fenomeno meteorologiko bat, hemen gaixotu eginda ekonomia, ez, no seke, badirudi hemen inork ez dituela erabakiak hartzen eta nolabait naturaren patua dela krisiak egote, ez? Eta garai honetan ere justuki gainera sekulako aitzakia daukate batzuek gabezia hauei guztiei leporatzeko, bueno, errua COVID-ari leporatzeko gabezia guztiei. Zeintzuk diren bazegoen krisi horren evidentzia nagusiak, pues evidentzia nagusietako bat da eragin adibidez gure talde prekarizatua sortu zela duela 5-6 urte eta sortu zen hain zuzen ere ba, Bilbon gazteok, gazte langileok ba, genukalako egora bat, ikusten ari ginen, nola, gure bizitzak gutxinaka gutxikana eskubide galerak izaten ari genituen, eta lan esparruan gehiago, eta hor da norri erantzun bat egiteko. Hori bada evidentzietako bat, baina eske gainera
gogora dezagun, osea, pandemiaren aurretik izan ditugu mugimendu feministaren mobilizazio ikaragarri handiak. Pentsodunen mugimenduaren olatuak eta mobilizazioak. COVID-a etorri baino lehenagoko udazkenean, izan genuen, metaleko greba Bizkaian adibidez, osea, zenbat egunetan zehar, eta ze bero zegoen ambientea, irakaskuntzan ere grebak. Eta, jada, pues, urtarriaren 30ean ere, osea, eske COVID-a baino hilabete terdi lehenago, greba orokor bat egon zen Euskal Herrian aspaldiko partez, ez? Orduan, hori guztia ere bada evidentzia, de que, osea, gabeziak baseudela, eta orain, egin dena da areagotu. Orduan hor, areagotze horretan guk batez ere Bilbon non ikusten ditugune foko garrantzitsuak, bueno, alde batetik lanaren esparruan, uste dugu dela hiru joera nahiko estruktural, ja, badatozela korronte global batzuetatik, ez? Baina, bueno, guk Bilbon badautagula ja konkretizatuta edo. Eta horiek dira, alde batetik, jardura ekonomikoaren eraldaketa, Bilbo bezalako hiri batean, ez? Eta horrek, ba, bueno, lan esparruari nola eragiten dion, tertzializazioa, ez? Aldi baterako tasun hori turismoaren eraginez, eta zerbitzuen eraginez. Gero badaukagu estrategia bat ere, kapitala hundien partetik, lan harremanen eredu berri batzuk esperimentatzeko, eta hor daukagu, ba, autonomo faltxuen edo plataforma bidezko kapitalismoen eredua, ez? Eta, bueno, ba, hori orain Raiderrekin nahiko oi hartu izan du, baina bada zerbait orokorragoa badoala orokorrean lan merkatuan sartzera eta eskubideak murriztera. Eta gero badago ere, COVID-ean ari eta gehiagoa geratu den beste kontu bat izan dela zaintzaren lanen sonartuen ekonomia sumergida horrena, ez? Nola, bueno, badirudi hau denok bizirauten dugula hemen, baina badago jende asko, zuten duela kontratu gabe lan egiten, hemendik bestetik tal, eta hori guztia estan baian geratu zen ere garai horretan, eta ikusi zen, ba, ze txarto pasatu zuen jendeak, ez? Osa, orduan, iru joera horiek argi ikusi ziren itzialdean, ez ikusten genituen, ostalariak, dena, pa, denak, hor, vamos, langileek esekiten zer izango zen, beraiena, erteak etorri ziren, baina gero, Raiderrak izan ziren konfinamendu nahi zuzen ere kalean egon ziren bakarrak, zergatik, beraien autonomoen kuota horrein du barzuta, eta zeukatelako beste remediorik. Eta gero, ba, bueno, ikusi genuen ere, hori, bai zaintzaren esparruan, bai lan ezaitortua, bai kontraturi gabe lan egiten zuen jende guzti horrek, ba, zelako gabezak izan dituen, eta ze berme falta izan duen egoera honetan, ez? Ordan hori gehitzen badiogu, bigarren kontu bat, dela ongizate estatuaren eta babes sozialerako sistema guztiaren zuntxipena, ba, geratzen gara testu inguru batean, nahiko. Orduan hor, esan gantzak egu, joera hau guztiak askartu egin direla eta erradikalizatu direla. Ados. Bai, bueno, ni ere beraiekin ados nator era bat, osea, ongizate krisia ez da sortu COVID-arekin, baizik eta lehenagotik datorren zerbait da, ez da. Eta hemen, bueno, nik gauza bat komentatu nahi nuke askotan, ongizatea hitz egiten dugunean ahaztu egiten gara elikaduraren paperaz. Eta elikadura, ez, da ba, oinarrizko eskubide bat, ez badugu jaten ez gara bizitzen, baina kontua da gaur egun mundu globalizatu honetan, non dena interkonektatua dagoen, pertsona guztiek ez daukate elikadura osasuntzurako eskubidea bermatua mundu mailan. FAOk 2020an aurkeztutako txosten batetan azaltzen da, ba, gosea urtetik urtera goraka dijoala. Gosea ekiditeko helburu hori ez gala gainditzen ari. Ba, gizateriaren 10%-a gosea pasatzen ari da. Baina gainera, orain COVID-aren krisiarekin areagotzen ari den fenomenoa da. Gauza bera gertatzen da, ba, nutrizio gabeziekin. Osea, bada multzo bat gosea pasatzen ari dena, baina beste multzoa handi bat nutrizio gabezia izugarriak ditu. Hau dena zergatik gertatzen da? Ba, gertatzen da, egun dugun elikadura sistema globalizatu honek eta interkonektatu honek eta erabat imperialista ari delako tokiko elikadura sistemak suntsitzen. Orduan, klaro, guk ere hor ardura badugu. Ze gu elikatzen ari gara askotan, ba, besteen gosearen gainean. Orduan hori da nola baitere oraingo honetan ikusi den puntuetako bat. Bada beste bat, aztu egiten zaiguna baita ere, eta da elikadurak duen izaera transversala. Eragina du
arlo pila batetan eragina du osasunen. Elikadura txarra baldin baduzu, zure osasunan eragiten ari da. Eragina du, ba, ekoizpen ereduetan, nekazaritzan eta beltzaintzan, eragina du tokiko ekonomietan, kulturetan, biodibertsitatean, errekurtsoetan, ez? Azken urtetan ze gertatu da? Elikadura globalizatzen eta industrializatzen joan den bezala, ba, impaktoak zabaldu dira arlo guzti horietan. Horiek denak neurtuak daude, osea, adituak daude nun nahi, ez, hori dena, ba, evidentzian jartzen ari denak datuekin, ez da? Eta hori da ondorio bat, zerbaiten ondorio, zerbaite gaizki egiten ari garen, garenaren ondorioa. Eta zentzu honetan ari gara COVID-az eta hitz egiten, ba, garbi diote adituek, osea, habitatea suntsitzeak, zer ekartzen du? Birusak eta areagotzea eta zabaltzea, gaitzak, gaitz berriak eta sortzea, ezta? Eta adibide bat dugu, abeltzaintza industriala atope garatua daukaguna eta hemen Euskal Herrian bertan, ez? Ba, da osasun publikorako arrisku bat. Osasun publikorako arrisku bat, ba, gaixotasunak eta pandemiak zabaltzen laguntzen dutelako. Ezta? Baina hau ez da gaurko kontu, baizik eta azkeneko urte guzti hauetan, ez, ba, garatzen joan den zerbait. Bada beste puntu bat, eta aztu egiten zaiguna bat, eta ere, eta oraingoan azaleratu egin dena, ba, da zaintzarekin eta osasungintzarekin batera, elikadura dela, esentziala den jardueratako bat. Osea, hori garbi ikusi da konfinamentu garaian. Nekazariak ezin ginen gelditu. Osea, nekazariak atope lan egin behar genuen. Eta zein da kontua? Ba, justo, oinarrizkoak eta esentzialak garen jarduera hoietako langileak garela gizarteko prekarioenak. Askotan hitz egiten da zaintzan ari den jendeaz, baina ez du egiten zaigu elikadura ekoizten ari garen non lan bandiltzak nolakoak diren. Eta gaur egungo elikadura sistemaren oinarrietako bat da prekarietatea. Eta ez bakarrik soldatapeko langileena, baizik eta askotan norbere kontu ari dien langileena ere. Oso egoera miserableetan eta duintasunik gabekoetan ari garelako lanean, ez? Orduan, hori ere, ba, azaleratu eginda, eta pandemia garaian, ba, bete-betean eta askotan gainera lan baldintza oso txarretan, ba, hor aritu behar izan da, ez? Eta ja, bosgarren puntu bat aipatuko nuke, eta elikaduraz ari naizelarik, klaro, daukagun elikadura sistema hau, dago importazio eta esportazioan oinarritua. Ez? Erabat global mailan garatzen dena. Ze gertatu da konfinamentu garaian? Ba, ikusi dela elikadura sistema honek duen hauskortasuna. Zergatik, gogoratuko zarete, estatuen lehenbiziko zehatako bat, helburuetako bat zen, ba, azalera undietan elikagai hornikuntzarik ez zedila faltatu. Osea, hori zen helburu nagusietariko bat. Kontua zein da, ba, esportazio-importazio logika honetan gabiltzanez, ez daukagula hori bermatuta. Eta adibide bat jarriko dut, Frantzian, berrogei aldiak iraun izan baldin bazuen hiru aste gehiago, azalera haundietan elikagai hornidura arazoak izanen zituzten. Osea, ari naiz, hilabete terdiko kontu batetaz. Hori zergatik da, ba, logika honetan antolatutako sistema bat daukula. Orduan, honek zer erakusten do? Ba, ongizatea lotzen baldin badugu guzti honekin, hau da, elikadura osasuntsu bat edukitzarekin, ingurumena ez baldin badugu zaintzen, neke zeukiko dugu elikadura osasuntsua, eta neke zeukiko dugu elikadura bera ere bermatua planeta honetan, ez? Eta ez baldin badugu berrikusten gaur egun dugun sistema guzti hau, ba, jai daukagu, ez dugu bermatuko ongizaterik. Orduan, eraldaketa ezinbestekoa dela erakutsi digu honek. Osea, lehendik zetorren krisia zen, nekazal mugimenduetatik aspalditik ari gara hori esaten, ez? Baina orain, ba, errealitateak argi utzi digu aldatu beharra dagoela. Ez daukagula beste aukerek. Bai, beraz,
oso argi usten duzuena da, ongizate eredua aldez aurretia krisian zegoela, ezta? Txantzik ez. Angel. Bai. Bai. Eta hau egin duena izan da batez be, agerian utzi eta areagotu. Ez da leku horretatik. Bai, nik uste dut hori argia dago eta prekaritatea, bueno, nik bakarrik ikusten da, niretzat oso bitxia izan dira, telebistatik agertu diren irudiak, adibidez Parisen, zenbat universitarioak, zeuden han, ba, janariaren bilan, ba, ez zeuterako besterik. Eta nola, posibleen ez dugu esaten ja, edonor, edo zein gazte, ez, esaten gara, universitate batean ari den persona, eta ez daukala behar dena, ba, eta joan behar da, ba, martxan jarri ziren zerbitzuak. Baina, kara, horrek dauka, aurreko errealitateren bat. Orduan, nik uste dut, hori nik ustez, oso argi, ikusi dugu gutxi gara bera, bakoitzak aipatzen nahi garena, baina ba, funtzean dauna da eredu bat, eredu ekonomiko eta gizarte eredu bat, ba, non benetan personak ez gaude erdian, baizik eta interesak. Eta nola baita ekonomia ez dago ba, personen zerbitzura, baizik eta interese batzuen, ba, batzuen intereserako. Duan ikusi dut, deitu aldugu neoliberalismo, kapitalismo edo izenik ez, baina realitatea nabaria da. Eta orduan, ni gehiago esango nuke ere, ikusi dugu globalizazioa zuko oso argi kotxone komentatu duzu elikadura izan den prozesua, baina ikusi dugu ere maskarekin ba, hasiera batean ez zeuden. Eta bat batean, ba, hasi ziren ba, ditugun hemen makinak eta lantegiak saiatuko gara, ea lortzen dugun, eta bueno, jabete gitxi barro hasi ziren. Orduan, bueno, daukagu sistema bat ez ja bakarrik ekologiko ikuspuntu batetik, ez daukerako inolako aukerari jarraitzeko, baizik eta jasangarri izan aparte, ba, praktikan beharra dagoenean ez daukagu aukerarik. Itxaron behar dugu, ega txinatik, edo beste toki batetik laguntza heltzen zaigun. Orduan, uste du sentido horretan, gero komentatuko dugu tenbide argiagoak eta bar, eta baita sistema publikoa. Sistema publiko bai osasunean eta izan da azken batean gaitasun izan duena erantzuna emateko, baina eman duen erantzuna izan da ere behar zen baino ahulagoa. Kontuan izanik aurretik ere bazen politikak eraman diren. Ba, momentu batean egon daukagun gaitasuna erreakzionatzeko, ba, nabaria da ba, ez dela nahiko. Eta orduan, bueno, nik argi eta garbi izango nuke, ageria nabaria, baina aurretik datozela arrazoiak eta jatorriak lehenago zegoen. Bai, ez, aurretik ez da. Bai, osea, nik uste dut gainera oso interesgarria dela gai hau, ez, pizka bat ere, bueno, lanaren banaketa unibertsal horrena, ez, osea, globalizazioak azkena, osea, gauden konjuntura batean, non, gero eta merkatua gero eta monopolizatuagoa dago, hau da, uste dut lehengo egunean atera zela albiste bat, ja da, 50 enpresekin bakarrik inoiz aglutinatu den kapital kopuru handiena dagoela. Ordan, hor, azkenean daude korporazio handi batzuk mundu mailan, mundu osoan zehar ekoizten dutena, depende bereien interesak dituztela bere jarduera ekonomikoa banatuta, eta horren arabera, gero, ba bueno, bakoitzari tokatzen zaiona, ez? Eta uste dut hor olesia argi bat ikusi dela, adibidez ekoizpenaren dagokionez, orain ikusten ari gara, bueno, baina hau baset horren, ez? Izan genuen 80ko hamarkadan desu industrializazio bat, Bilbon oso agerikoa izan da ere, zelako birmoldak eta egoen den, lehen industriala zen erreka guztia, nolakoa den orain, gaur-gaurkoz, baina ezke ez da bakarrik lehen egin dena. Orain ere ikusten ari gara, geratzen ziren industria edo ekoizpen egune horiek ari direla deslokalizatzen joaten, ari dira, pues, ikusten ditugu Tubakeseko langileak, ikusi genituen Zetajenstampeko langileak ere kalean, ITPko akor badirudi lortu dutela zerbait, baina horre ere borroka egin behar izan dute, ikusten ari gara, nola, deslokalizazio batzuk ematen, eta hori, hain zuzen ere, pues, toa erlazionatuta, zuzenki, horrekin, ez? Interes, oza, korporazioa hundi horien interesekin, nahi dituztela ekoizpenak, pues, azkenean, etekina maximizatzeko, beste leku batzuetara eraman, non
behar bada, ba, ez dauden egitura sindikalanean handiak, non jendearen espektatibak edo txerak txikiagoak izan dira, esplotaziorako gaitasun gehiago daukaten, ez? Eta horregatik ere, oza, azpimarratzea, zergaitik heldu behar zaio errealitate sozioekonomiko honi tresna berriekin, ez? Osea, orain hasiko gara igual hitz egiten zeintzuk diren norabide aldaketa hoe, porque nik uste dut argi geratu dela norabide aldatu behar dugula, ez? Baina agia da, adibidez, eragin berak ere, osea, bere sorrera da hain zuzen ere, osea, eraginek azkenan egiten duen funtzioa da ez da sindikalismoa como tal, baina bai. Osa, da, lan eskubideen aldarrikapen bat eta borroka bat, aurrera mateko tresna bat, egitura sozioekonomiko batean non sindikalismo klasikoak adibidez galdu dituen espazio batzuetan gaitasuna eragiteko. Osa, orain hiri atomizatu batean, dituguna bi hiru langileko, ez dakiz zenbat denda, ez dakiz zenbat taberna, no se kuantos, non ezin den ez da sindikalizatu jendea, ezin duen bere eskubideen, orduan tresna berriak eta ideia berriak sortu behar dira ere realitatea horren. Eta bueno, bagu, ere horren horretarako sortu gine eta bueno, horretan gaude, baina bai, argia da, uste dut, norabide aldaketa horren behar. Eta. Nik behar bera, adierazi nahi izango nuke, ematen du amets gaizto batean garela, baina zinez gaitza zirudiena, errealitatean bihurtu da. Nik uste dut oso egoera gogorrak pasatu diren hainbeste pertsonak, batzuk geratu dira erdian, nik uste dut gainera badinekoak bere momentuan hainbeste aleginaz egin zutena gaur daukaguna, ba ikusi dugu izugarrizko ramak, benetan nik uste dut hori, ba bueno, ba balorea eman behar zaio, zenbat mina pasatu diren zenbat familia eta zenbat pertsonak ba isolamenduan hil diren eta horrek zer suposatzen duen. Zan, ikusten dut, eta gutariko bakoitzak ikusten dut ere ez dakitzen urrian kultura aldaketa egiteko baliabideak dugun. Zaten ikusten dut denok, gutariko bakoitza, zinez gaitza zirudien egoera bizi gara, bizitzen ari gara, eta orduan behar bara gutariko bakoitza ere, ba, aparte egiturak eta funtzionamendu mailan, gutariko bizitza zer da benetan balorea daukana eta ez. Eta horren arabera gure arteko hartu harremanak. Eta, bueno, nik uste dut, momentu batean, logika batez, ba, zigorrarekin ere, ba, nolabait, mehatxu moduan, ba, konfinamendu mantentzeko, eta, bueno, ba, botere publikoetatik, aginduak, ba, debekuak, eta duan, bueno, gutariko bakoitzean ikustu dut, ba, momentu batean txaluekin, goizeko zortzietan, balkoitatik, ba, bueno, ba, batzuen aldeko, ba, nik uste dut, elkartasun simboloa egiten genuen, gero beste aldetik nik uste dut, ba, bueno, zaila zen ulertzea, gertatzen ari zena, eta horren aurrean egiten ari zena. Eta lehen komentatu dugunez, kontraesanak argiak izan ditugu, baina esango nuke da amagu amalau, amabuz hilabete hauetan. Eta zentik horretan, bueno, esan dizu, bueno, norabidea, nondi nora duan. Eta batzutan ere, nik uste dut, berriro personak. Benetan, garrantza gehien daukana zer den. Eta benetan, konfinamentoa, ba, zein da benetan klabe nagusia, momentu batean. Eta nolaren posible, antzeko egoera baten aurrean, hain irtenbide desberdinak. Baina behar bera aparte botere publikoetatik egindakoa, gustatuko litzaidake ere aztertzea gutariko bakoitza pertsona moduan, ba, sujeto bezala, ba, honetan, egoera honetan behartuta egon gara gure etxetan, ba, gero aukerak ordu konkretu batzuk irtetzeko, baina bueno, horrek zer suposatu duen, ez? Ba, batean, ba, zure gutariko bakoitza entzat garrantzia diren pertsonak, ba, elkarrekin egon gabe, edo orain gaude maskara, baina distantziaz. Baina momenturo, maskararekin gauden edonorekin. Ba, besarkadak eta beste afektu aukerak egin gabe. Eta nik uste dut hori, bai, ba, baloratu behar dela zer suposatzen duen, eta ea gaitasuna dugun ere alternatiba mailan ez bakarrik egiturak, derrigorrez nik uste dut kuestionatu eta aldatu behar diren,
baina behar bara genituen baloria, behar bara konsumismo eta inbeste gauzak, eta benetan zer garrantzia daukan, ba, bueno, gure artean bakarrik egotea, afekto, aurpegi ikustea. Zer, nik uste dut ere, aukera daukago horri buruz ere sakontzeko. Bai, interesgarria da bai, eh? Zabaltzen diren erronka hauei nola aurregin, eh? Ze badirudi orain arte erabili ditugun errezetak gaur egun zentzu askurik ez daukatela, eh? Edo bueno, hori galdetzen dizuet, eh? Ze modutan erantzun bardugu alanko erronkei, eh? Aldaketa batzuk komentatu duzu hirurak, bai, bakoitza bere esparrutik nola aldaketak behar ditugula daukagun egoera buelta bat emoteko, orduan, zen horabidetan etorri behar dira aldaketa horiek? Nola erantzun behar dugu aurrean ditugun erronka berri hauei, bai? Osa, uste dut, deskribatu dugun errealitatea, bai. Bai, badela norabide batean doana, eta ditu ezaugarri batzuk, eta bueno, horrela orokorkerietan, baina uste dute baudela alde batetik osa, tendentzia bat dela erabakiak hartzen direla interes, osa, hori, kapital handien interesen interesenpean. Inertzia, osa, tendentzia hori erabaki horien tendentzia dela desregularizazioa eta nola baite merkatu librearen legea alik eta errastasun handien ese aplikatzearena. Eta gero hor dago ere, erabaki horiek ere doaz hirugarren komponente batekin direla zailtasuna jarri aurka egiteko, osea bai antolakuntzari dagokien, osea egiturak zaildu, ez? Ba erantzuteko zera hoiei eta ideologikoki vamos, garaituaren sentsazio hori zabaldu, ez? Ideologikoki bai, balore individualistak eta bar txertatuz, baina baita ere pues hori, ez? Galdutzat emanaz beste realitate bat posible dela. Uh-huh. Osea, pues hori, ez? Hau da dagoena, zer egingo zaio, pues tal, ez lo que hay, ez? Eta hori, da, bueno, bagu justamente uste dugu, ez? Hau ez da dagoena, no es lo que hay, eta beste norabide bat egin badela. Eta beste norabide hori, pues, hain zuzen ere, erretate honek gutxi batzuen, hau da, kapitala handiaren oligarkiaren interesak babesten baditu, ez? Ba, guk babestuko duguna da politika batzuk norabide kontrako joango direna, hain zuzen ere, langile klasea eta herria babesteko. Eta hori zer dira, pues hain zuzen ere desregularizazioa eta eskubide eta bermeen suntxipenaren aurrean, ba gu hori, regularizazioa, legeak, bermeak, zerbitzuak aldarrikatuko ditugu, egiturak sortu behar ditugu, hori errealitate egiteko, oza, antolatu behar dugu, artikulatu behar dugu jendea, benetan hori posible egiteko eta norabide horretan fortzatzeko, eta gero, hori dena posible egiteko ezinbestekoa da hori, ez? Esan duan, eskema mental horren aldaketa. Oza, aldake, norabide beste mundu bat posible den horren ideia jartzea mai gainean, eta gainera mundu berri hori batera batasunez, ez? Klase langilearen batasunean egin behar dela. Uste dut hor eta berri joango naiz urtarrilaren 30ean egin genuen greba horretara zen. Igual be orain zurrun geratzen da, baina uste dut hor aldarrikatzen ziren kontuak oso osea norabide egokian doa zela alde batetik, ez? Politika publikoena, ez? Politika publikoa ditugu, ta. Gero, jartzen du mai gainean sujetu bat, dela hori klase langilea, baina bere sektore ezberdinekin, ez? Erpin, zapalkuntza ezberdinekin, identitate ezberdinak, baina guztiok nola bait ere, pues, interesaman komun batzuen pean bagaudela, bagarela gai batzeko eta borrokatzeko. Eta gero, hori guztia kokatzen du Euskal Herrian, lurraldearen logika horretan, gero geroko galdera batean ere berriro gueltatuko nahi zorra, baina guztut lurraldea oso garrantzitsua dela, zeren, hain zuzen ere esan dugu, ez, hemen badirudi ez daudela mugak, hemen badirudi tal, eta hori da tendentzia homogeneizatzera dena. Egia da COVID-ean estatuek, eta estatua izateak hartu duela kriston garantzia erabakiak hartzeko orduan, ez? Baina hori, egia da,
globalizazio batean bizi garen arren, ba, eskubide urraketa hauek eta arazo sozialek eta bar hartzen dutela ere tokian toki forma bat, eta horregatik ere lurraldean erantzunak lurraldeari dagozkionak izan behar dira. Ez delako berdina Bilbo handiak dituen premiak edo Leitzan edo Landa eremuan egon daitezkeen premiak, ez? Eta uste dut hor dagoela hiru esparru horietan egon daitezke nolabait intuizio batzuk norantza jo behar dugun, pues bueno, imaginatzeko edo. Ni zentzu horretan eta bueltatu zelikaduraren arlora, esanen nuke Europa mailan baditugula, bueno, argi batzu pinipin ikusten diela, ez da? Ze gero eta eragile eta gero eta erakunde gehiago die azpimarratzen ari direnak eraldaketaren beharra eta aipatzearen, ez? Badago Europan adituen talde bat elikadura sistema jasangarrien inguruan eta ari dena, hauek aspalditik ari dira hau aldarrikatzen eta orain gainera indarra handiagoarekin. Europako Kontseilu Ekonomiko Soziala honen beharra hitz egiten ari da, Europako erregioen batzordea ere aldaketari buruz hitz egiten ari da, eta hemen Euskal Herrian post-COVID-19, Euskal Herria post-COVID-19 agiria sinatu zuten akademikoak ere, honetaz ari dira, ez da? Eta elikaduraren arloan, hain zuzen ere, garbi esaten da, mundu mailan nahi baldin badugu elikagai justizia bermatu, hau da, munduko herritar guztiak elikadura bermatua edukitzea batetik, eta bestetik, planeta bezala dugun erronka, klima larrialdiari aurre egitea, horrek ere eragina duelako elikagaien ekoizpenean, bi hoiei heldu nahi baldin badiogu, hortarako dagoen bide bakarra da tokiko elikadura sistemak eraikitzea eta agroekologian oinarrituta. Osea, justo orain egiten ari garenaren guztiz kontrakoa. Eta hau, ja ez dugu esaten gu baserritar mugimendu bezala, baizik eta gero eta eragile gehiago dira hau esaten ari denak. Eta bada gauza positibo bat, COVID krisi honek eraginda, Europa mailan, Europako batzordeak, hemendik, 2027-ko aurreikusita zeukan, de la Granja la Mesa estrategia martxan jartzea, gero esplikatuko dut, azalduko dut, zeintzuk ziren helburuak, eta krisi honei esker nolabait ere bere aplikazioa aurreratu egin du. Eta determinazio osoz, ez, ari da hori nolabait ere aurrera atera nahian. Momentu honetan, Europa mailan nekazaritza politika bateratua berritzen ari da, eta aspaldiko partez, eskaintzen ari da tresnak, osea, nolabait ere diskursoa eta lortu nahi dien helburu horiek lortzeko mekanismoak eskutik dijoaz, eta ari da eskaintzen tresnak transizio bat egin ahal izateko. Ekoeskemak da figura berri bat, hor azaltzen dena, ematen diguna aukera, ez? Estatu bakoitzak eta komunitate bakoitzak, transizio hori martxan jartzeko. Bereiei dagokie, zehaztea eta garatzea. Orduan, egoera berri honek nolabait ere ekarri du hori, ez da? Eraldaketarako nolabait tresnak jartzea eta pilak nolabait ere jartzea zentzu horretan. Eta aipatu dut de la Granja la Mesa estrategia, eta honek ditu oso helburu interesgarri. Planteatzen duelako 10 urteren buruan Europan egiten den likagaien 25% nekazaritza ekologikotik etortzea, osea ekologikoa izatea. Aldi berean planteatzen ari da nitratoen erabilera 20% gutxitzea, edo fitosanitario sintetiko eta antibiotikoen erabilera 40% gutxitzea. Hoi izugarrizko helburuak dira. Osea, hori lortzeko derrigorrezkoa da gure ekoizpen ereduaren eraldaketa. Ekoizpen ereduaren eraldaketarik gabe hoiek ezin ditugu lortu. Gaur egun dugun nekazaritza eta beltzaintza industriala
Rekin hori ezinezkoa da. Horrek zer esan nahi du agroekologiarako bidea, transizioa egin beharra daukagula, bai ala bai. Baino horiek planifikatu egin behar da, dira, diseinatu egin behar dira. Eta lehen esan dudana, erantzukizuna da estatu bakoitzarena eta komunitate bakoitzarena. Hor, mentalitate aldaketa da gakoa. Zen orain arte, sinistuta eonduga, ba, gu elikatzeko bidea zela, ba, nekazaritza industriala, elikadura industriala, global mailakoa, baina horrek ikusi dugu ze inpaktuak dituen, eta ba, lortu nahi ditugun, helburua lortu nahi baldin baditugu, transizio horreri ekin beharra diogu, ja. Baina hor erantzukizuna hartu behar dute hemengo botere publikoek. Zen politika publikoak asko egin dezakete norabide honen aldaketan. Ba, nik behar bera alternatiba honetan, goraipatu nahi izango nuke, akademiko munduan ere egin diren manifestuak eta nahi izango nuke aldarrikapenak ikusteko norabidea eta neurri konkretuak zeintzuk izan behar ziren. Adibidez, gutxi gora bera joan zen ekainan, ba, 674 ikertzaileak sinatu genuen manifestu bat, gero beste 3000 eta 200 eta piko herritarrak eta 181 erakunde, haietariko beste sindikatu eta non aipatzen dira ba, ekonomia ekologika lortzeko hemen Euskal Herrian post-COVID-19 ondoren zein gauza egin behar diren, ez? Nik hemen ez dut dena irakurriko, baina bakarrik bost ardaz aipatzen dira, lehenengo adibidez, barne produktu gordinaren hazkunde agregatuan oinarritutako garapen eredua alde batera ustea. Hori argi usten da. Erakunde publikoek muga ekologikoa kontuak hartzen dituzten ekoizpen, inbertsio eta konsumo politika sustatzea eta etorkizuneko belaunaldientzat sor bidegabe eta onartezina saiestea. Era berean, oinarrizko errenta unibertsala bitarteko pertsonak zentroan jartzen dituen zainketa sistema bat garatu behar da gure zaurgarritasuna eta elkarrekiko mendekotasuna onartuta. Jarraitzen da, gero beste hirugarren puntua, ba, ingurumen fiskalitate progresiba diseinatu eta ezartzea baliabide naturalen gehiegizko ustiapena albo batera utzi eta aldi berean klima krisiari eta ekosistemen degradazioari aurre egiteko. Laugarrena, ingurumen ekonomia eta gizarte gehiegizko kostuak eragiten dituzten azpiegitura handietan eta garraiobide jasan ezinetan oinarritutako mugikortasun eredua alde batera ustea. Eta amaitzeko, nekazaritza eta elikadura sistema eraldatzea agroekologian oinarritutako elikadura burujabetzan aurrera egiteko, ba oso ondo gotxone esan duzunez. Orain dela astegitzi, ba, baita akademiko mundutik, ba, 35 personak argitaratu dute deitzen duten COVID-19-aren liburu zuria. Eta han badago mota askotako gauzak, osasun, baina badago ere ba, sozioekonomiko proposamen konkretuak. Eta kasu honetan badira ba, enplegu publikoaren behin benekotasuna ahalik eta gehien murriztu behar da bereziki osasun eta hezkuntzan sektoretan gobernuko onartutako egiturazko plantillak bete arte. Hemengo komunitatean berdintasun ezaren bilakararen jarraipen zuzena eta zehatua egin behar da. Euskal Finantza Erakunde nagusien nomina evoluzioei buruzko informazio baliotsua dute modu bateratu eta anonimoan azter daitekena. Analisi honi esker, pandemiak gehien galdetu dituen kolektibo, sektore eta profilak ezagutu ahal izango lirateke gutxienez lan kontratua edo lan jardunari dagokion kontratua duten biztanleen artean. Euskal Ogasunek ezarri, bueno, badago Euskal, nik ere aipatuko nuke, aipatzen dena, pandemia garaian oinarrizko errenta unibertsala ezartzeko behar diren mekanismoak aztertu. Oinarrizko errenta unibertsalaren ereduaren arabera, errentak bermatzeko egun sistemek, estaldura sistema unibertsala eta baldintzarik gabeko baten norabidean aurrera egiteko aukeri buruzko elkarrizketa publiko zabala ireki eta bultzatzea. Bueno, oso integrarria dela eta nik gainera azken puntu honetan, ba, goraipatuko nuke, astear dagoela, ba,
oinarrizko renta baterako legintzako herri ekimena, ni nago gainera bultzatzen artean, eta nik uste dut izugarrizko garrantzia izan daitekela. Badaramago orain dela ja hiru urte luze non Europako Kontseiluak han dagoen parlamentaria batxarra onartu zuen 2018ko urtarrien 23an testu bat non animatzen da Europako 47 estatuei bultzatzeko olako sistema. Eta adibidez, han diputatuen artean zegoen EAJ-aren izenean gaur Jokin Bilgarraiz zelburu ordea, hezkuntza zelburu ordea, bera, omito horretan, senador moduan zegoen Europako Kontseiluan, eta aldeko botu eman zuen. Orduan, horrek suposatuko luke nolabait, hasieran komentatzen genuen, daukagun baliabide, baina izugarrizko txarto desoreka handia, eta horrek, nolabait behartzen gaitu, dagoen lan merkatu honetan, jarraitzea, eta adibidez, orain dela egun gutxi, Mendia Andrea adierazi duen zein aldaketak egin nahi duen hemen gure erkidegoan daukagun ingreso minimoen errentako minimoen legean, han berriro baldintza moduan jartzen da erdian enplegua. Eta zuk eskubide izan alduzu baldintza batzuk bete ondoren, baldin eta eskaintzen den enplegua presaudela onartzeko. Bestela, zigorra moduan. Horre zen suposatzen duen, berriro, behin eta berriro daukagu sistema, hau da, lan merkatua, eta horren arabera, komentatzen zenuenaz, egoera prekario duen beste personak, behin eta berriro bultzatu eta indartu. Berriz, gu pentsatzen duguna, oinarrizko errentazia bakarri pobrezia desagertzeko. Konzeptualki hemen adibidez proposamen horretan, bultzatzen duguna da, gutariko bakoitza, baina denok, ez bakarri momentu batean flogatzen dutena miseria egoeran aurkitzen diena, baiz egita guztio, 900 € izanik, pentsa ezagun zen motako aukera sortzen diren, ez bakarri pobrezianen zoritzeko, baiz egita gutariko bakutza duintasunez, nahi dugun ibilbidea bultzatzeko, eta giren batean elkarrekin, eta 900 € banaka ez da asko, baina bider lau, jaira 3.600 €. Eta horrek ematen digun ikustut aukera, azken batean dagoen dirua ez da gastatu, da banatu. Ez da momentu batean esan, hau esfumatzen da, desagertzen da eta ez gabe geratu da. Ez daukaguna, baina benetan botere ematen gutariko bakoitzari. Eta honia esker aukera ematen hemendik erantzunak emateko ditugun beharrei. Orduan gero komentatuko dugu hirugarren puntuan, baina nik uste dut bai daudela eta nahiko landuta eta anekdota moduan, baina nik uste dut oso garrantzua, joan dela abenduan Francisco Papa atera zuen liburuan, argi eta garbi, adierazten doa beharrezkoa dela, beste gauzen artean, oinarrizko errenta mundu mailan, guztiontzat. Orduan nik uste dut, horretaz gero, gehiago sakondu aldugu, baina bain ditugula aukera. Bai, oso interesgarria komentatzen ditu zuen aldaketak, ezta? Bakoitzak esparru desberdinetatik planteatu ditu, orokorrean ikustu dudanak elkarlotuta daudela bai edo bai, ezta? Baina aldaketa hauek eraikitzeko, zer nolako estatu egiturak behar ditugu? Zer nolako papera jokatzen du hemen, erabakitzeko eskubidea eta buru jabetza? Komentatzen ari garen aldaketa guzti hauek egiteko, eraldaketa haue aurrera eramateko, argi dago beharrezkoa dela, krisi batean gaude, ongizate estatuaren krisia pandemia aurretik zegoela argi adierazi duzu hirurak, pandemia honek egin duena da guzti hau mai gaineratu, agerian ipini, honen aurrean aldaketa batzuk planteatzen dituzue, baina aldaketa hauek benetan aurrera eramateko, zer nolako estatu egiturak behar ditugu? Zer papera jokatzen du buru jabetzak eta erabakitzeko eskubidea alako aldaketak aurrera eramateko? Askotan pentsatzen dugu eraldaketetarako behar ditugula estatu egiturak. Baina nik uste dut, eta gure ustez gure mugimendutik, estatu egitura baino gehiago behar duguna da estatu mentalitatea. Hau da,
Askota pentsatzen dugulako, ba, independentzia lortu eta ez dakiz zer, eta ja hemen den aldatuko da. Eta oraingo mentalitatearekin independentzia lortuta ere, arazoak berdin-berdin segituko dute. Orduan, hor aldaketa benetan eman behar du norbanakoaren pentsamentu edo paradigmetatik, eta gauza bera, ba, eragile, erakunde eta gainerako gainerakoen mentalitatetik. Kontua da, gaur egun, jadanik baditugun tresnak eta jadanik badugun diru publikoa beste politika batzuk egiteko erabili beharko genukela. Ez? Zeren, ere lehen oso argi esan da hemen, azkenean itxendien politikak direlako multinazionalen interesen araberako politikak, ez herritarren eta herri interes orokorraren araberakoak. Ez? Orduan, eta adibide pare bat jarri behar dizkitzue bat, gure lurraldekoa, Nafarrokoa. Nafarroan, itoizko urtegia egin zenean eta Nafarroko ubidea egin zenean, sekulako dirutza publikoa inbertitu zen hor, eta zertarako, ba, gaur egun ur hori eramaten ari da Nafarroako hegoaldera, eta erabiltzen da Txinan bukatuko duten txerriak gizentzeko arto transgenikoa ekoizteko. Nafarroa da, Europa osoan, ba, Kataluniakin eta Aragoikin, ba, transgeniko gehien ekoizten den tokia. Orduan, horretarako, ez, erabiltzen ari da inbertsio publikoa. Ezta? Edo barazki gintzan esate baterako askotan entzuten dugu Euskal Herrian, ba, defizitarioak garela. Ez da egia, Nafarroako herriberan gaur egun ureztatzen ari dira sekulako lur saila, ez? Eta horreko izten den ia euneko eun esportaziora bideratzen ari da. Ez da? Eta ureztatze sistema horiek diru publikoarekin laguntzen ari gara. Orduan, kontua da, tresnak baditugula, badugu dirua, baino gaizki erabiltzen ari ga. Okerreko biden. Osea, erabili beharko litzateke kasu honetan, ba, tokiko rekursoak, ba, tokiko elikadura beharrak asetzeko, eta beste lurraldei, ba, utzi pakean beren elikadura sistemak egaratu ditzaten. Ezta? Baina kontua da, ez garela ari egiten hori. Eta tresnak, ta dirua badauku. Baina gaizki erabilia. Europa mailan baditugu arlo honetan, ba, hainbat eta hainbat adibide positibo, ba, nolabait ere erreferentzia bat direna eraldaketa horretan. Esate baterako, Holandan, esnegintza sektorea da sektore emblematiko bat, eta orain gainera Nafarroan, ba, Kaparrosorekin daukagun borroka guzti horrekin, ba, agerian gelditzen ari da. Europara joanez, Holandan esate baterako, eustiategien 80% ari da ekoizten momentu honetan pastoreoko esnea. Hau da, bermatzen dute, behi horiek urtean 120 egun larrean ibiliko direla. Hemen Euskal Herrian, gutxi batzu besterik ez daukagu, ezkagu eredu, osea, pastoreokoan ez daukagu, ekologikoan dauzkagu gutxi batzu, besterik ez. Besteak belarrik ez dute usaitu, belar berderik ez dute usaitu ere egiten. Alemanian esate baterako transgenikorik gabeko esnegintza, ari da igotzen ikaragarri, gizarteak eskatu egiten duelako. Hemen, momentuz deus erez. Estatura etorriz, Galizian dauzkagu 100 ustiategi ekologikoan ari direnak. Kornisa Kantabrikoan daukagu pastoreoko esnea egiten duenak, ba, Zentral Asturianak, dela industria eraldatzaile bat, esne hori erosi egiten duelako gehiago pagatuz. Hemen Euskal Herrian, Kaiku eta Iparlat izan beharko lukeanak, ez, administrazioaren laguntzarekin batera, ba, implikatu eta konprometitu beharko luketenak eraldaketa horrekin, ez dute inolako apusturik egin horrelako eredu bat bultzatzeko. Orduan, posible da, noski posible dela, borondate euki ezkero, ba, posible da, Europan ikusten ari gara, eta hemen Estatu Espainiarrean ere ikusten ari gara. Baina ze gertatzen zaigu? Ba, erabakitzeko ahalmena eukita, ez gala balitzen ari, erabakitzeko ahalmen hori, ez garela ari jartzen bitartekoak transizio hori bultzatzeko. Orduan, ardura guk daukagu. Eta buru jabetza arloan,
Eta kasu honetan erikadura arloan, sekulako urratsak eman ditzakegu zeren izugarrizko potentzialitatea dugu Euskal Herri bezala. Baina ez dugu sinisten. Osea, oraindik gure mentalitatea beste toki batetan dago, ezta? Eta politika publiko eta zaritu naizenez, erosketa publiko arloan. Erosketa publiko arloan, pentsa zenbait antoki publiko dagoen Euskal Herri guztian, ez? Eta ze indar gutxirekin ari garen planteatzen erosketa publikoa egitea tokiko elikagaiekin ornituz, ez? Horrekin lortuko genuke, benetako apustu bat egingo bagenu, eta helburu ambiziosoa jarriko bagenitu, eta erabakiko bagenu, bertako elikagai osasungarrikin ornitzea gure jantoki publiko guztiak, lortuko genukena da, baserriratze berriak, klausula bezala jarri dezakegu prezio duinak ordaintzea baserritar horreri, eta horrekin ariko ginake erabat eraldatzen gure elikadura sistema. Eta hor, politika publikoak dirua badago, baina kontua da diru hori zertarako erabiltzen dugun, ez? Orduan hori da gertatzen zaiguna, gure administrazioek, ez? Tresnak edukita ez dituztela erabiltzen guk herri bezala beharko genituzken norabidean. Eta hori gertatu bitartean, claro, herritar bezala ezin dugu egon ezta ere administrazioak noiz egingo dituen bere aldaketak. Gutako bakoitzak bere erosteko ahalmenaren bidez, ez, hautatzeko aukera dauka. Gure euro bakoitza zertan gastatzen dugun hiru aldiz pentsatuko bagenu ongi, ez? Agian egiten dugun erosketa aukera hori bestera batekoa izango litzateke. Gure erosketa bakoitzak nolabait ere da inbertsio bat, norabide batetan edo beste batetan. Eta hor herritar bezala daukagu ahalmena. Inork ez digu esan behar erosi hau edo ez, ez guk daukagu erabakitzeko aukera hori. Baina kontua da egiten dugun modu kontziente eta arduratsu batean edo arduragabe batean. Eta hor, bai, herritar bezala, uste dut, gure buru jabetza, ez, praktikan jartzeko tresnak baditugula, baina askotan gehiegitan egoten gara aldarrikapenetan eta galduak. Guk, osea, gehiago eraman da lan esparrura, guk ere baditugu gauzak egiteko, osea, ari gara kalean, borrokatzen, tal, eskubideen alde eta bar, ez, eta evidentemente badago tramoa horre egiteko, eta badago zera pelatu, eta bar, baina egia da, eta bueno, orain azalduko duana pizka bat, dagoela erabakimenarekin eta burujabetzarekin bizkate relazionatuagoa, aitortu behar dut eraginen berez ez dagoela sakonki erez analizatuta hau. Baina, bai gure praktikan ondorioztatu daitezkela, oza, gure praktikan zehar eta ikusten dugun realitatean zehar ondorioztatu daitezkela hainbat gauza, ez? Eta, uste dut, nengo enfokatuko naiz, ez, non erabakitzearen kontua, borke egia da kuriosoa dela, ez? Euskal Herrian zehar eragin bezala beste talde, gazte talde prekarizatu gehiago sortu direla. Eta sortu dira tokian toki taldeak, izan daiteke eraginda Bilbon, baina Arian Ezkerraldean, GPS Gasteizen, GPA Nafarroan, Irauli orain Gipuzkoan. Sortu dira tokiko eragile edo tresnak, hain zuzen ere, dagoelako ondorioztapen bat, errealitate bat dagoela, toki horietan, eta ez da berdina Bilbon dugun errealitate edo Ezkerraldean duguna, porque Bilbo, orain da, bai, desindustrializazioa bietan egonda, baina bat da atraktibo turistiko, eta orduan, hor ja dago foko bat, ez, non, ez, eta ikusten dugu, tresna ezberdinak sortu dira, izuzen ere, globalak diren norabide hoiek edo bai, politika hoiek, ez, globalizazioaren, neoliberalismoa eta bat, dutelako implementazio espezifikoa tokian toki. Eta prekarizazioaren formak aldatzen dilako, eta orduan erantzun beharrak, oza, erantzunaren formak eta ere tokian toki ezberdinak izan daitezke lako. Orduan, hor, ikusten dezakegu joan gaitezke ondorioztatzen ez, badagoela hor komponente bat, berriro ere lurraldearekin
oso erlazionatuta eta tokiarekin oso erlazionatuta. Eta honen aurrean zer da daukaguna? Ba, oraintxe bertan, eztabaida darama, bueno, urte terdi edo duela urte bete, baina lan erreforma adibidez, Madrilen erabakitzen da. Duela gutxi, Raiderren legea, dagoela orain, bueno, zorionez irabazi egin dute Raiderrek epaiketa gero ere tokian toki, udaletxetan eta Bilbon duela gutxi, eta zorionez, baina legea berez tramitatzen da Madrilen. Larumat honetan pentsionistekin aterako gara, gazteok ere kalera aterako gara. Pentsio sistema publiko baten alde. Pentsioen inguruko eztabaida guzti horiek eta erabaki guztiek Madrilen ere hartzen dira. Orain Europako funtsa salbazioa diruditen Europako funtsa hauen ondinorako atabar, que gero etorriko dira kriston murrizketak eta den hori guztia, hori ere eztabaida zentratzen da Madrilen eta hor erabakitzen da aber zeintzuk diren baldintzak edo tal. Negoziazio kolektiboa. Daukagu dago negoziazio kolektibo bat estatu mailan edo hori edo antzespen horren antzespen bat, ez? Non ba euskal sindikalismoaren parte gehiengo bat ez dagoen ere hor parte hartzen, ez? Eta zerbait orduan hor badaude mila garabiki non hartzen dira? Eta ba hartzen dira leku batetik non ez dagoen gaitasunik nire ustez erronka hauek egon daitezkenak Euskal Herrian, eta gero Euskal Herriko txoko ezberdinetan erronka hori erantzuteko egoki batean, ez? Eta gero hor izango genuke, ez? Nork hori, ez? Osea, non hartzen den erabakia, baina nork hartzen duen, ez? Gu Europako parlamentura gonbiatuak izan ginen, beste eragile batzuekin batera, Raiderren foro bat egon zelako eta har. Eta hor, ikusi ahal izan genuen, nola eta nor kartzen zituen benetan, orain, hainbeste Europa mailan, hainbeste koeragina izan guten erabakiak, ez? Hor parlamentu bat dago, baina berez, hor dena doa, lobby, txikien, eraginez, eta bar, eta gero horiek dira, implementatzen direnak, bai, estatu membroetan, eta gero, gaitasuna daukaten regio, autonomia edo delako horietan. Hartzen dituzte korporazio handiek, daukate gaitasuna parlamentu guztien gainetik egoteko eta beraiek baldintzatzeko erabakiak. Orduan, karo, horiek baldintzatzen dituzte erabakiak, horiek hartzen dituzte, eta orduan norabide baten hartzen dituzte. Ikusi dugu zen norabideetan, eta barrez. Orduan, karo, nork hartzen dituen. Eta hemen, ondorio estatu halko genuke, seguruenik, gehiengoaren txat, eta Bilbori dago kionez, Bilbotarron txat, Bilboko langilearen txat, eta bar, zer izango litzateke aproposena, Bilbon hartzea erabakiak, edo Bilbotik alik eta gertuen hartzea erabakiak, eta guk alik eta eragiteko gaitasun gehiena izatea. Eta hor dago pizka bat pedagogia hori, pedagogia hori, non errealitate sozioekonomikoak eta bar, dira, nahiko konkretuak lekuetan, eta orduan behar dituzte beraien. Eta orduan guk ere, nahiko genuke, erabaki esparruak ahalik eta gertuen egotea alde batetik. Eragiteko gaitasun gehiago eukiko genukena, guk askoz gaitasun gehiago izango genuke. Bilboko udalan eragitea, edo Eusko Legebiltzarrean eragitea, Madrilen edo Europan baino. Eta, bigarren kontua, hori ez, eragiteko gaitasun horrekin batera gu ere erabakiaren parte izango ginelako eta beraz posiblea delako, ez, interesen talka horretan, ez, kapitala, bizitza, burgesia, langileak, gure norabidera, oza, gu geuk erabakitzen duguna, gure alde izatea, gehiengoaren aldekoa izatea, ez. Orduan, egia da, guk ez dugula nola bai tonekiko sekulako hausnarketa bat, eta bar, ez, baina ondorioztatu daiteke, gure eguneroko tasunean ikusten ditugun horma eta traba guztiekin, eta ikusten dugun munduarekin, nola dagoela hor, oza, ja da, interes propioan gatik, guk askoz ere, oza, gure interesen aldeagokoa izango litzatekela erabakimena ahalik eta gertuen eta gure esku eukitza. Nik egizateko biekin ados nado, baina uste dute oraindik gauza gehiago ere komentatu aldira, ez? Batzutan, hemen ditugun, adibidez gure erkidegoan, konzierto,
eta dauden foru aldundiak gero badaukat ere ahalmena fiskala, eta horrek ez du esan nahi, ba, gure errealitatea aberastasuna banatzean beste toki baino hobeagoa dela. Orduan nik uste dut, badaudela mekanismo batzuk, daudela, zukondo aipatu duzunez, herritar mailan, erakundetan, batzutan, haiek ere bere erabakiak hartzean, eredu gisa, edo batzutan esaten dute eredu gisa, beste batzutan derrigorrez, ba, kasu honetan, Europatik agindutako gauza jarraitu behar direla, ba, duan, nik esango nuke, zurekin erabatadoz, ba, urbilagoak dauden neurrian, ezagunagoak eta dugun gaitasuna handiagoa parte hartzeko, baina batzutan, nahiz eta horra izan, hartzen diren, eta bueno, bakarra ikusi behar dugu, guk azken batean hiritarrok, ba, gure ordezkariak nortzu diren. Bilbon, ba, nor dagoen boterean, eta hainbeste tokita duan azken batean, ba, bueno, egia da, ba, hau gaia konplejoa dela, badago bitartekaritza asko, ba, komunikazio mailan ematen diren mezuak behin eta berriro, eta horri buruz orain arte ez dugu hitz egin, baina pandemia honetan ari bidez, behin eta berriro ematen diren mezuak ez dira edozein. Badaude oso ondo bideraturik, oso ondo pentsatutak, eta orduan behin eta berriro gauza batzuk, ez guztiak, gauza batzuk. Orduan ikusten dut horrek duen eragina izugarria. Orduanik esango nuke, ba bueno, betik hasita, ba, komunikabidea gutariko bakoitzean dugun kultura gaitasuna duen garrantzia, eta gero gure artean ere dugun aukera, bueno, gure erakundeak gero eta hurbilagoak, eta zuk oso ondo esan duzu, enplegu arloan lan kontratua lan erlazioen bai itxarmen kolektiboak eta bar, argi dagoela lege guztiak datoz, Madriletik alde batetik, Europatik beste aldetik, eta are gehiago, ondo aliazi duzunez, nez eta formalki Europan egin, han izugarrizko lobi dauden. Orduan, benetan, atzean, botereak non dauden eta nortzu duten, nik uste dut argi dagoela, horrek ez dukentzen, batera gero eta hurbilago izan, aukera handiagoak, eta nik uste dut posible dela oreka bat gutariko bakoitzak gure eskuan dagoaguna izan, eta batera koordinazio eta elkartasuna. Eta hori ikusten da sindikatu maila, eta ikusten da, duan ikusten dut, gaur egun bizigaren toki eta globalizazio errealitate honetan, baita izan behar dugu gure, baina ere argi utzi behar dugu, oso ondo esan duzunez, batzutan gure politika, gureak, ez dator bat hemen aldarrikatzen dugunarekin. Eta gureak dira, ero gureak, gutxienez hemendik dirudi sinatzen direla. Oba, sentido horretan bai, eta nik ere gauzatxo bat aimat, maitzeko, ez? Batzutan ez gara konstiente, juridiko maila, ni jurista naiz, sinatuak dauden nazioarteko itunak zer dioten. Deno dakigu, giza eskubideak, 1948an, gero, beste urte batzu pasatu ondoren, nazioarteko mailan beste itunak, hori lege ikuspuntu batetik, juridiko irakorgai batean, derrigorrez aplikatu behar dira, sinatu diren estatuagatik, kasu benetan Espainian, eta adibidez, aipatzen da nola botere publikoak beharturik dauden, itun, nazioarteko itun horik aldarrikatzen diren giza eskubideak bere jende guztiari, bere herritarrei, bermatzeko eta aipatzen da behar dituzten baliabide ekonomiko guztiekin. Eta noiz arte, hori bermatu arte. Claro, hori benetan, seriotasuna esartzen bada, ez da bat ere betetzen. Eta han bai, derrigorrezko, gainera nik uste dut, erantzunkizunak exigitu aldira. Horregatik nik uste dut oso garrantzua dela, lehen aipatu dudan, adibidez, oinarriko errenta baterako, legintzako, herri ekimena. Jakina gero hori legebiltzarran, kasu honetan, orkestuko dela, eta gero gaur ditugun legeen arabera, han dauden alderdiak
ba, eztabaidatu eta baloratu beharko du. Baina, bueno, azken batean, deno dakigu, ba, dauden alderdiak zein menpekotasuna duten hiritarren iritziagatik. Egia da, haiek saiatzen dira moldatzen dituzten komunikabidei esker, baina azken batean, sarritan ikusi dugu, ba, gaur egun, martxoaren 8an, egiten den nazioarteko eguna, ba, bueno, orain dela 5 urte, beti egon dira manifestazioak, baina hundaka personak. Azken 3 urtetan, milaka. Eta hori dela eta, ba, adibidez, EAJ Bilbon, ba, duen egoitza, azken urtetan, egun horretan, jabizpera eta horrengoan, duen kolorea. Orduan, hori ez egoen lehen, baina momentu batean ikusi da hori, ba, guk hiritarrok sentitzen dugula, eta alderdiak, ba, botoa behar dutelako boterean jarraitzeko, ba, bere programan sartzen dira. Orduan, ikusten dut, han bai daukagula, ba, noski kritika bat eta protagonismo bat, eta azken batean, lortzen badugu hiritarren artean, hemen aipatzen egiren ekologismo ikuspuntu batetik, eta, klaro, gauza da, aipatzea egoera, alarma egoeran aurkitzen garela, eta zu gero salatu duzun moduan, benetan egiten dien politikak, ez datoz bat, ba, hildo horretan, ba, joateko. Orduan, baina, hori dena, nik uste dut exigitzen du, eta zurekin bat dator. Ba, gero eta hurbilago badugu gure erakundeak, aukera gehiago izango ditugu, behar bara, emaitzak edo ondoriak ez dira, egunetik egun izango. Baina, bueno, aukera handiagoak, baina batera ez dugu ahaztu behar, bizi garen krisialdia eta dugun, hemen dugun, eredu ekonomikoa ez da hemengoa. Da, balik esango nuke nahiko nazioartekoa eta nahiko globalizatua. Eta sentido horretan, ba, behar dugula olako tresnak ere hemen toki mailan eta ba, global mailan. Bai, osea, aklaratze harren, osea, oso ados, osea, gaitasuna izateak ez du bermatzen, gaitasun hori jokatuko duela, osea, eta horregatik hain zuzen ere, osea, eta bueno, gainera gu esparro horretan mugitzen gara, osea, mugitzen gara aktibazio sozialaren, kontzientziazioaren, eta esparro horretan horregatik, osea, egin behar dena da, borondate bat artikulatu behar da, norabide horretara fortzatuko dituena dena, ez? Osa, pizkate, gitarren, zera. Zehazterren, eta adibidez, osa, Bilboko udalak ere hartzen ditu, eta gu horren aurka egiten dugu, hartzen ditu erabaki, bai makrobentuen inguruan, ekartzen diren makrobentu horiek, eta horiek gero zeharka edo zuzenan dituzten ondorio batzuk lanean, eta irian orokorrean dela apustuetxeen gaiarekin, oza, hor, bai udaletxearen, bai autonomien eskuduntza da, hori regulatza eta bar, eta ikusten dugu, ala eta guztiz ere, oza, horrendik ez dugula lortu, nahikoa zera, hori horretan eragin eta aldatzeko zu. Adibidea ba, evidentemente, eta hori da gure lan ondiena da borondate hori sortzea norabidez aldatzeko. Baina, bueno, gero horria da, hori lehen aipatutako guztia. Bai, erabat ados. Osa, kontzientziak indartu behar die, eta elkartu, ez? Norabide horretan eraldaketak eragiteko bestela, berez ez dira sortuko. Bai, ez da. Erantzun berri hauek lortzeko, egoera honetan, ongizate estatuaren krisiaren aurrean, edo gure ongizate ereduaren krisiaren aurrean, eta salbuespen egoera honetan, botatzen dituzuen erantzun berri hauek argi daude beti gora doazela, bai? Buru jabetzarekin lotuta, baina mentalitatea, ez aipatzen zenuen zu gotzon ez da, nola aldarrikapen hori bebai bizi behar da, ez bakarrik hitzetik itzera bota, baitzik eta bebai bizi, eta eragiteko gaitasun hori bebai ez, non eta nork erabakitzen du, zer garrantzitsua den, herriek imaneren bitartez, bebai hori sustatzeko, ez da? Eta nik, bueno, nila... 70 piko urte ditut, eta bizi izan naiz izugarrizko aldaketak. Ba, ni gazte nintzenean, ba, soldaduska zegoen. Nik objektori izan nintzen, baina zegoen, eta ematen zuen betiko instituzioi bat zela. Gaur, eta hemen bizi izan ginen orain dela markara batzuk, izugarrizko borroka, insumizioen alde, eta, bueno, gaur, behar bara, antxieneko gauza moduan geratzen da.
Gauza bera gertatu zen Brokekin. Ba, 1989 garren urte arte, Berlin, ba, nolabait banatzen zen, ekialdea eta mendebaldea. Eta ba, genituen bi brokea, eta zegoen sozialismo sovietiko alde batetik, eta beste aldetik kapitalismo. Gaur egun bakarrik geratzen da kapitalismo, baina, bueno, gauza asko aldatu dira, neurri batean, ez? Nik uste dut, emakume berdintasunen aldeko borrokan, izugarrizko aldaketak, nahiz, eta oraindik bidea falta. Eta nik esango nuke, ba, orain ere, bizitzen ari garena, nor pentsatuko luke, orain dela urte eta erdi, dara magun azken hilabeteta biziko ginateke. Eta gai izango ginateke, momentu batean, jakero, jakemate, daukagun sistema ekonomikoa. Uan, benetan ikusten da, ba, bueno, beharrezko bada, ero bondunate badago, noski gaitasuna dagoela aldaketa egiteko. Eta momentu batean, hainbeste, ba, bileretan saiatzen dira lortu gabe akordioa, ba, klima eta ekologia eta bar, eta bueno, momentu batean ikusten da, derrigorrez egin behar dela, eta zuko aipatu duzunez, bueno, ba, poliki-poliki instituzioetatik bidea egiten nahi da, baina bidea hori egingo da ara ez, eta beti ikusten direnean eszenatokia izaten da, depende zein politika egiten diren. Eta nik uste dut azken batean, ba, noski, irritarro dugun ba, erantzunkizuna, ero gaitasuna, ba, behar bara gure maila txikian, baina noski eragina zuzena, ba, daukala politika eta lehen aipatu duzunez konsumoan. Eta azken batean, ekonomik ikusmutu batetik, benetan garrantzia daukara da konsumoa. Eta depende konsumoa norantz egiten dugun, oso ondo ari hasi duzunez, ba, eszenatokiak oso desberdinak izango direnez. Bai, eta ja bukatzeko, ez? Bai, azkenengo hitz askatuko dizuet. Bai, azkeneko, ez, konsumoa aipatu duzu, eta konturatu beharko ginuke gizarte bezala askotan gure ongizatea oinarritu dugu besten prekarietatean. Ez? Hori elikadurarekin eta zaintzarekin oso garbi ikusi da, eta oraingo krisi honek oso ongi agertarazi du. Justo esentzialak diren hoiek, denek behar ditugun hoiek, eta gure ongizatea oinarritu dugu, hoiek, ez, erabat egoera prekarioan edukitzean, ez? Orduan, benetan nahi baldin badugu ongizate gizarte bat eraiki, horrelakorik ezin dugu onartu. Esan nahi dut, guztiok eduki behar ditugu bizi baldintza duinak, ez? Eta horrek eskatzen du derrigorrez ekoizpen eredua aldatzea. Baina lehen esan dudana, guk gutako bakoitzak hor giltza dauka. Asko egin dezakegu. Eta hemen Euskal Herrian gainera herria beratsa dugu. Osea, hemen ez dugu horrelako pobre, bai, badago pobrezia, baina konparatuta beste toki batzuekin oso aberatsak gara, hor erantzukizun izugarria daukagu. Dani gainera esango nuke ere erantzukizuna dugu eta ere frogatu dugula hemen kooperatiba eredu moduan, nahiz eta gero kapitalismo barruan kokatu, baina argi dagoela daukagu ba, gaitasuna, ba, bultzatzeko proiektuak modu ba, desberdin batean, ez? Eta nik esango nuke senti horretan, handik bultzatu behar da, eta sinetzi behar dugu posiblera. Niretzat oso, bueno, bitxi izan zen, orain dela 6 urte, ba, Elkarrekin Podemos hasi zenean, gainera justo Roberto Uriarte utzi zuen momentuan idazkeitza, eta bapatean, ba, nago alba inore zuen ezagutzen, eta lortu zuten, ba, boto gehien hauteskunde horietan. Oan, horrek zer esan nahi du, ba, orain dela 5-6 urte, ezen beharrezkoa behar bada lider bat, edo, ez, beharrezko zen, ba, behar bada momentu batean proiektu bat zirudien ematen zuela ez dakiz zer. Eta gero, ba, ikusi da, ba, EAJ lortu duena, EH Bildu, baina nik uste bai daukagura herritarrok ere hemen argi gauza batzuk nahi ditugula. Eta gero, bueno, eta behar bada exigitu behar dugu, baina guk ere gure aldetik egin aldugu eta egin behar dugu, ez? Nik senti horretan ikustu bi gauza posible direla eta beharrezko direla. Karrik asko. Eta esango nuke, oso argi geratu dela, gaudela momentu batean, oza, inflexio momentu batean, zuk esan duzu, ez nork esango ligu keguri, lako, momentu muturreko batean egongo ginenik, ez?
Eta egia da, horrelako momentua badirela oso aproposak, ez, aldaketa sakonak egin ahal izateko. Baina, ustu badagoela ere horre arrisku bat, eta ez dugu ahaztu behar, ez? Osa, badago hor tesi bat dela, kuanto peor mejor, ez dakit, ez? Egoera muturrekoena baldin bada, orduan jendartea hain aserre edo erradikalizatuta egongo da, non aldaketa super... Eta hor ere kontu zibile gargara, porque gu geuk ez dugu uste hori horrela denik. Horregatik, garrantzia eman behar zaio, pauso txiki bakoitzari ere, eta hobekuntza, osea, hobekuntza sozialek ekartzen dutelako gaitasuna orokorrean, ba, langile klaseak ere, osea, zan dut, sektore txarren oden sektoreak dira gaitasun gutxena daukatena, beraien eskubien alde borrokatzeko. Horregatik, garaipen txikiekin joan behar dugu. Nik, bueno, zin mazgure partetik esatea, pues hori, gure mesua beti dela, ez? Osa, antola dezagune jendartea, ez? Irabazi ditzagun eskubideak garaipen txikiak, joan aurrera egiten, eta goazen aliantzak ere sortzen, aliantzak sortzen, klase, langile klaseko sektore ezberdinarekin, gizarteko sektore ezberdinarekin, benetan aldaketa horiek alik eta sakonenak egiteko, eta benetan, pues hori, ez aipatu dugun norabide aldaketa hori posible egiteko, orduan, ba, egin dezagun posible, eta hori, pues, borrokak merezi du, noz lo dai. Guk esaten dugun bezala. Osa, que, bueno, bai, egin dugu. Ederto, eskerrik asko iruei, oso interesgarria, solasaldia, oso interesgarria, erabakitzeko eskubidea hor erdigunean, jarrai dezagun horren alde lan egiten, eta eurrengoko solasaldia ekainaren 16an izango da, gobernantza eredurei buruzkoa, eta bertan nork gobernatzen du eta nork ez tituluarekin, eurrengoko solasaldian zuen zain egongo gara. Eskerrik asko da noi. Eskerrik asko. Zuei.